Bidaia handia. Gure abentura astera doa. Prest zaudete? Bilboko udalak eskutiz bat bidali du eskolara. 4. mailako ikasleen laguntza behar dute. Bilboko udaletxe zaharra San Anton elizaren inguruetan egon zen merkatuaren parean. Eraikin zaharra eta inguruak konpontzeko udalak obrak egin ditu azken aldian. Obrak egiten ari zirela sekulako aurkikuntza egin dute eraikin zaharraren hondarretan. Hormen arteko zulo batean gordeta liburu zahar bat aurkitu dute, eguneroko bat da. Bilbotar bale arrantzale baten egunerokoa da. Baleen bila ternuara egindako bidai baten gaineko pasarteak ditu egunerokoak. Bilboko udalak laguntza eskatu digu pasarte horiek irakur eta azter ditzagun. Ordu hartako bizitzaz gehiago jakiteko ikertzaile paregabeak izan gaitezkeela uste dute. Zer deritzozue? Helduko diogu erronkari? Ea ba, herriatu kordak eta abia gaitezen itsasoan barrena. Bidaia handia astera doa.